Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoan Xaloa Telebista Etxarri Aranatzera gerturatu da, hemengo erraldoien konpartsaren inguruan gehiago ezagutzera. Lehenbizi aurkeztu zuen burua eta konpartsarekin daukazuen zerikusia zein den azaldu. Ni Peio naiz eta sartu nintzen konpartsan 2019 urtean, 14 urterekin eta... Ni Ane naiz, eta konpartsa berritu zenien gurasoek eta atiatzen zeitu bionez, launtzaile moduen sartu ginen familikoek. Kontatu aldiazue eta nola sortu zen konpartsa? Entzun dudanez, 2017 urtean sortu zen konpartsa, udaletxeak deitu zuen, deialdi bat egin zuen, eta herriko jendea bildu zen konpartsa bat osatzeko eta horretik zeuden Morentina nahiak, izan ziren bultzatzaileak. Eta zintzun dira erraldoiek betetzen zuten pertsonak? Daude 4 erraldoi, 2 dira etxarrin erroldatuak izan ziren lehenengo biak, hori da, Berasko eta Beltzazuria, eta gero daude Txinarratxo eta Kiskimau Kiskimau Pintxo,
direla Etxarriko pertsonaia mitologikoak, txinaratxo da sorgin bat bezalakoa, eta Kiskimo Pintxo Etxarriko gaizkila bezala hartzen dena. Eta pertsonaiak beti izan dira hauek edo aldatu izan dira denborarekin? Hasiera batean erregin katolikoak ziren, eta berritzerakoan haien estrukturak erabili ziren erraldoi berri hauek sortu ahal izateko. Eta erraldoiak badakizue ze materialez eginak dauden? Gehien bat egurra, polispana eta kartonpidera. Bai. Eta gero janzkera egiteko batela. Bai, egurra bereziki da estruktura egin ahal izateko. Eta gero, bu eskubek eta poliespana eta eraldatzeko errezak direnak, eta pixu asko hartzen ez dutenak, eta hori. Eta jantziak badakizue zer ez edo nola eginak dauden? Beltzazuria, berasko eta txinarratxa da egin da tela normalez, eta gero Kiskimao dago kafe zaku zegina. Kostuaren inguruan imaginatzen dut ez duzuela jakingo ez. Bale, doinuak eta dantzen inguruan, ze dantzatzen duzue eta ze doinu erabiltzen dituzue normalean? Gehien bat dantzatzen ditugu balsak, baina baita ere dantzatzen ditugu jotak eta polonesa eta kalejirak. Gaiteroek errezten dugu doinuak eta. ¡Ánimo, mío! Venga, txalo bat! Zein ospakizunetan parte hartzen duzue normalean? Normalean Etxarriko festetan eta feritan.
Baita deitzen badigute eskolatik, ikastolatik ateratzeko, Hori. ateratzen gara eta... Herriko ospakizunetan. Zein izango da aterako zareten urrengo... Ez badigute deitzen, txarriko feritan izango da hurrengo irtera. Ez dira. Urriak bat eta bi. Bai. Eta, bueno, zaharberritzerik egon da konpartxan. Bai, lehen anek esan duen bezala errege eta erregina katolikoak ziren. Konpartxa gelditu zen, bertan bera gelditu zen, eta gero 2017an berriz berreskuratu ziren. Bikote berri bat jarriz. Hoi da, bikote berri jarri zen, eta Berasko eta Beltzazuriaren buruak, aurreko erraldoien buruak dira. Eta koreografiaren aldetik ere berdina izan da beti, ez? Bueno, Aldaketa txiki batzuk egon dira. Bai, guai dela asko iken zana, ez dakigu nolako izango. baina erraldoiekin datatzen dena beti da jotak eta baltsak. Eta, bueno, eraltatzen dugu pixkat, erraldoi txikiek sartu alizeteko eta hola. Eta zenbat partaide zarete konpartxan? 15 edo... Gutxi gora bera. Bai, Eta entsaioak egiteko zaila da baten? Bueno, noiz behinka, ez da mundu guztia agertzen, baina, bueno, alden moduan. Neguan egite ditugu ikastolan, erraldoi gabe, eta uda jazten denean, festak aurretik, uztailean gutxi gora bera, hasten gara hemen plazan erraldoiekin entsaiatzen. Kontatu aldiazue, adibidez ekitaldi bat egitera ateratzen zaretenean nola egiten duzuen, ze aldaketa edo ze... Bueno, hasten gara hor amiketako bat egiten gehien bat izaten da karrikestun. Kafetxo bat hartzen dugu eta gero jaten gara erraldoiak ateratzera. Erraldoiak ateratzen ditugu eta hor ondoko plazan dantza bat egiten dugu. Buelta bat ematen diogu herriari eta bukatzerakoan berriz hor plazan beste dantza bat egiten dugu. Eta ekitaldiaren arabera ateratzen lau erraldoiak ateratzen dira edo bi edo, bueno, eskaeren arabera. Zein uste duzu dela kilikirik maitatuena, erraldoiek maitatuena? Kiskimau. Bai, izaten da gehien bat kiskimau. Bai. Eta baita ere beldur gehien diotenari. Azkenien da, urtien zehar, kintuek mozorratzen die baita hortaz, orduen da gehien ikusten dena eta hola. Eta, bueno, ja amaitzeko hausnarketarik edo zerbait esan nahi baldin bat diozue. Ari garela bilatzen jendea konpartxarako eta... Norbait animatu nahi baldin bada. Bale, eskerrik asko elkarrizketa eskaintzagatik. Nortzara etzu eta zein da konpartxarekin daukazun zer ikusia? Ni naiz Txaro Garziandia, bengue, eta bestiek zien Paola Ferrari eta bere alaba. Eta gio, lagun duzon pizkat debe gizonak eta hola, armadure dena izan pentsatzen pizkat oso pisu gutxi uraitzeko. Zengati lehengokoek zakabien doblie. Eta guai, ez dakita aliatzen dien 30 kiloa olako zer ez da? 28, 32. Bai, gutxi gora bera, Hola neskak eta denak ibiltzen. Lehendabizi, pentsatu ginen ben zerbait jaikie hemen eta ayuntamentuko alkatia izan ginen ginukela asmoeteko 3 emakumeek, 2 txilena, Malaba eta ni hemengoe, txarrikoe. Eta pensatu ginen ben, zerbait jaikie, zegati aspaldi urte batzuk ez dira ateatzen erraldoiek eta hori. Eta ordu ben, pensatu ginen ben, zenak lehendabiziko ezien errege eta erregina, eta zen oso estropeatuta eta hola. Eta ordu ben, pensatu ginen ben, aldatzi pixkat. Aurpegia eta, dena. Eta, haike izien, esaten da, zen bezala konponduta. Eta gero pensatu ginen ben, beste bilek, erabat desberdina, mitologikoek olako gauzen bat egin, eta hori dena, hasierati, dena egin ben, Eta ordu ben, pensatu ginen ben, lehendabiziko errege eta erregina, izenko ziela hemen, guai dala urte pila bat,
joten zan hemen matrimonio bat, zala faten ziena Leirea, monasterio Leire horrutza, patzia, nola esaten da, ez dakit nola esaten. Leire o irantzu barkatu behi. Eta orduen, esatu gino bende behi jaztie, etxarriko orduen jazten zan gona eta, bueno, jantziera lehengokoek. Eta orduen, guai koruko, hemengo korukoe, biltzen dau arropa hori. Eta horrengatik jarri gino ben hori, zien berasko eta beltzatxuri. Eta orduen, hori zan pareja bat. Eta bestie, izien pixkat kiskimau, lehen aminek eta esaten zuko bien, etorri listo etxea ze kiskimau einko duzu biharra bat, ez dakiz zer, horren midien, zan gizon bat, zala oso ona, esaten debie iketza iken zela, eta ez dakiz zer, eta gio hemengo mutile jartzen zebien gorro hori nola da... Inauteritakoa. Bai, inauterik hori. Eta zakusko arropa eta hori horrekin joben dena. Eta Andrie izan txinerratxo, hemen do dermilloa dazkiola hola, eta jaten zala dermilloa hartzia zizek edo landareak eta holako gauzek, esako nizuke la bruja buena izeteko, osea, pixkatola. Ateatzen zala izutzia jendiei eta hola.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.